Kaixo, aste ekonomiaren beste emanaldi bati ekingo diogu. Martxoan, ondasunen esportazioe beragin zuten aurreko urteko aldiberaren aldean. Portaera desberdinarekin, produktu ez energetikoen berakada eta energetikoen hobekuntza. Balantzan ikusten dugunez. Martxoan, zerbitzuen negozio zifrea ia 9% jaitsi zen urte arteko tasan. Aste santuak eragindako beherakada zuzendu gabeko datu gordina baitira. Hala ere, serie historikoko bigarren martxorik onena izan zen, enpleguaren gorakadaz. Eta azkenik Euskal Hotelek ez dute oraindik sabaia ezagutzen, izan ere apirilera arte ia 2 milioi ostatu gauetara iritsi dira. Beren historiako 4 hilekorik onena da, Euskadik sendotu egin du bere joera helmuga turistiko gisa. Hurrengora arte.